ezagutzen dugu ardoa ontzeko barrika, baita ere elikagaiak gordetzeko eta garraiatzeko barrika. Baina egurezko ontziak dekoratzeko bururatu altzaizue inoiz? Aritz zura berrerabil daiteke modu anitzetan. 220 litroko edukierako barrikari beste bida bat emateko erabaki zuten Baku Barrikupel tailerraren lagunek. 3. bizitza, hain zuzen ere. Deierri baiararen Zabal herrian, Amai eta bere aita Jesus egurra berpizten saiatzen dira. Dekorazio objektuak eta batez ere lanparak, ekodiseinua baliatuz. Aita Zurgina eta alaba diseinatzaileak ekonomia zirkularra eta ekoizpen jasangarri erdigunean jarri duten kalitatezko piezak eskaintzeko. Gaur, nola egiten da saioan, lanpara bat eginen dugu. Ni Amaia naiz, produktu diseinatzailea naiz jasangarritasunean espezializatuta nago. Eta egiten du lan nire aitarekin, dela Zurgina, duela 35 urte baino gehiago. Lan egiten dugu gure etxe azpian dagoen tailer txikitxo honetan, Zabalen, Deierriko baiaran. Eta Baku Barrikupel proiektua aurten egin dituela ja 5 urte, da proiektu bat non berrerabiltzen ditugun materialak, produktu dekoratibo funtzionalak egiteko. Baina berrerabiltzen dugun material lehen gaia da ardo kupelaren aritza. Aitak betidanik izan duen kezka bat, eta hainbeste ordu pasatu ditut hemen berarekin txikian nintzenean, kezka hori sartu zaidala nire bai barruan. Orduan ja ikasten negoenean jasangarritasunaren gauza hori beti saiatu naiz aurrera eramaten. Baina ikasten bukatu nuenean, ikusi genuen, zein ikasketetan edo bizitza laboralean, ez zegoela oso normalizatua, ez? Horregatik sortu genuen ere bai Baku Barrikupel. Ni ez nuelako nire ikasketak jarraitzeko aukerarik, ez? Eta aitak esan zidan, ez badituzu ikasketak aurkitzen, egingo dugu benetako ikasketa bat, benetako master bat, eta montatuko dugu enpresa bat. Gure produktu importantena, gehien ezagutzen dena, lanparak dira, produktu oso erraxa esan dezagu diseinatzeko, ez duelako ergonomiarik ez da behar, eta lanpara horrek eramaten ditu 3 material berrerabil desberdin. Lehenengoa da ardo kupelaren egurra, baina gero ere bai dauka txapola eta plastikoa. Orduan ikuste dut, polita dela ere bai jakitea lanpara dituela 3 material berrerabili eta 185 dela berrerabilia. Material berrerabili batek nola dauka aurreko bizitza bat eta materiala tratatu da modu batera edo bestera, material horrek ditu falloak, ez? Orduan ezin duzu aulki bat egin. Edo aulki bat egiteko egin behar duzu esfortzu oso handi bat, ez? Ze azkenean fallo horrek egiten duena da, adibidez, ergonomia behar duen produktu batek beharko du materiala egotea oso ongi momentu horretan. Izan behar da, lehen mailako materiala, ez? Eta hemen ez gara hasten puntu horretatik, materialak badauka beste aurreko bizitza bat. Normalean eta ikasketetan ikasten dena da lehenengo, nahi duzun produktuarekin zer rekurso behar dituzun, ez? Baina hemen egin duguna da guztiz buelta eman. Eta saiatzen ari gara prozesu hori izatea ez gure teoria bezala, ze badago jende gehiago horrela egiten duela, ez? Baina bai gure egiteko modu berezia. Hemen genituen makina batzuk, genituen rekurso batzuk, genuen material bat, eta materialak esan digu zer diseinatu behar izan dugun. Ez lehen esaten nuen bezala, pixka bat materialen aurreko bizitzak eta materialak dituen formak, koloreak, testurak eta denak esaten dizute zer egin behar duzun. Orduan, ez da, zuk ez duzu erabakitzen. Materialak laguntzen zaitu diseinatzera. Eta hori dago pixka bat oraindik prozesuan ikasleak eta beste diseinatzaile batzuk ez diote prozesu horri kaso asko egiten. Ni ez naiz egurrarekin ibiliko, aita eta gorka izango dira, baina azalduko dizuet gustaz.
Ça va bonsoir, je m'appelle Monsieur Le Crêpe. Je ne viens pas de Paris, mais j'ai des oiseaux dans la tête. Bad B, check, microphone check. Osain ma fucking MC, tartako behar dana dauket. Show some respect, mikrofono hartzeba et panorama aldatzet da. Pull it up selecta, eyo, txat gutxigo rap gehiago. Peiote estope bazende bezela gurtu nere sekta. Ikibekik ta itxile joko lesiak. Ez utzi aladinen zapatilak dantzatzen ez dakinai. Kliperrari klik ez du gasik eskekasik. Naioizkit nesasik irelorez ez dite zer jakin nahi. Enaukiki nahiik ez daukek nekatxeik batzeik. Tagia esatek antena batente jartzeik. Gezurra emateik baino kasi ez det fedeik. Tobaris nahiko nuke goizetan zerue bera eroiko balitz. Ez oiko flow. Naiz eta ni diseinatzailea izan eta aita zurgina, benetan bien artean egiten du guztia. Orduan, pixka bat prozesua da batek edo besteak ideia bat dauka, osea, egin dezakegu horrela, eta bai segunetan nork ideia daukan, badagoela paperean marrazki azkar bat, baina gero ja gauza teknikoentzako sartzen gara irude programa batean, eta hor sortzen dira alde batetik piezak, eta gero lanpara osoaren montajea. Nire kasuan ez nahi zain teknikoa, baizik eta gehiago bisuala, gustatzen zai gehiago bisualki diseinatzea. Orduan, daukat programa hau non guztia da nahiko irude eta gauza estetikoak lortu daitezke nahiko azkar. Hemen ditu montatuta lanpara guztiak, lanpara bakoitza dauka bere pieza mota, gero piezak erabili daitezke lanpara batetik bestera ere bai izan daiteke pieza berdina, hori ere bai optimizatzen du pixka bat prozesua. Eskuz egiten denaren materialaren antzeko bat, gauza bat prestatuta eta horrekin egiten dut montajea. Adibidez, irekitzen badugu mele lanpara dela egin genuen lehenengoa. Orduan hemen dauka pieza, adibidez, hauek guztiak kentzen baditut, geratzen gara bakarrik barruko estrukturarekin, non dago tuboa, adibidez, tuboak kentzen badut geratzen gara bonbilekin, eta bonbiak kentzen baditut, bakarrik piezekin, ez? Orduan hori da pixka bat, saiatzen naiz, hemen egiten dudan prozesua, gero errealitatean egiten den prozesuaren nahiko berdina izatea. Ze honek ematen dizu malgutasun pila bat, hemen montatu dezakezu nahi duzuna, baina gero tailerrera joaten zarenean gauzak egitea ez da erraxa. Orduan, saiatzen naiz hemen egitea eskuz egiten den prozesu berdina. Eta horrela egiten dut lanpara guztiekin. Materialak ematen dut inspirazioa. Behin materiala ezagutzen duzula, adibidez, kupelarekin gertatzen da, daukala kurba eta dituela koloreak. Orduan, segun eta ze efektu lortu nahi dugun, kolorea barrurantz edo kanporantz egotea, jartzen duzu kupela kanporantz edo barrurantz. Horrekin, da pixka bat jolastea. Zu ideia, behin materiala ezagutzen duzula, ideia buruan sortzen da 5 minututan. Eta gero honek ematen dizun erraztasuna da, ikusi dezakezu oso erreala dela, hemen ateratzen dena gero errealitatean egiten duzunarekin. Hurrengo pausoa, nola hemen dago nahaztuta prozesu, eskuz eginako prozesua ordenagailuarekin egiten den prozesuarekin, joan beharko ginateke piezetara, eta nik ordenagailuarekin sortzen dudana edo eraikitzen dudana dira pieza hauek. Orduan hemen, adibidez, jarri behar diot, kablea ateratzeko zulotxo bat eta prensa kablea sartzeko beste bat, edo hemen jartzen dizkiogu pletina batzuk, lanpara zintzilikan egoten denean, hori ez egoteko. Orduan hau guztia, deituko diogu, deitzen dira trazados, hau pasatzen dut ordenagailura, eta ordenagailuak bidaltzen dio makinari, eta gero makinarekin ateratzen dira piezak. Craig Hodgesen azbitik dao Jordan, tardi beltzez jantzita dao zai otxoa bordan, harima bete orban, honi ez esan urban, kaletatik zetorrena ikusi noa jundan, hainbeste txakur jan, kruzatutak urban, nola izan, haren honen esklabuta sultan, dena bukatzeko gogoa emate bonek batzutan, baino barkatu joan, ala tokatuan, zein da ba number one, zein da ba laba daukan hauan, estilo padauan, erdilo daunak baki zer dauken, esnatzeko dauzkela guaindik beste bi
laurden Hartuko jate retiroa baino ez aurten Bitarten, hilarten, erresni jo arditarten Batzutan musak bisitan datozkit gauen Ez alda ikusten herrimak zenbat maten hauen Desku baten txauen eta besten Mosku Lotuta naukaten, katek ezin moztu Ispilu bat naiz ni, oiez inoiz aztu Ta islada zuzea, borke paren naukazu Hor daukezu arantzazu Kupela desmontatuta gero, ikusi dugun bezala erabili dugu zepilloa, dela hemen azpian dagoen, birak ematen dituen kutxilla bat, eta horrek egiten duena da, kupelak ez dauka angelu zuzen bat bera erez, orduan egiten duguna da angelu zuzenetan jarri. Orduan jaten dio hemendik edo hemendik eta lortzen dugu kupelak izatea angelu zuzen hori, gero pasatzeko zerrara, eta zerrarekin egiten direna dira makiltxo hauek edo laminak, eta ja honekin, gero lixatzen da eta horrela, baina ja honekin egingo genukena izango litzateke gure estilo propioa lortu, ez? Hemendik sortzen dira azkenean diseinu guztiak lamina hauetatik. Honaino iristea izan zen esperimentazio pila bat, baina azkenean lortu genuen, eta hau da pixka bat prozesua, lehenengo angeluak lortu eta gero laminatu. Egiten ditugu 8 edo 5 milimetrokoak, baina hori lortzen da gero beste makina batean, eta segun eta ze lanpara den, ikusi dezakezu hemen kupelak dituela, honek ditu 89 zentimetro, orduan horrekin jolastu behar dugu beti, daukagu handicap moduko bat, ez? Eta erabili daiteke edo erdiko zatia non mantentzen dugun kurba, eta behin erdiko zatia aukendu diogula, lortzen dugu zuzentasuna. Orduan hortik ere bai, modeloak atera daitezke desberdinak, zuzenak edo kurba. Lehen ikusi duguna dela mele lanpara, erabiltzen du dimentsio osoa. Zulok egituran, danak itxituran, bata besten aldamenen Etxaiez nastea herrikirola da hemen Politiak hauzke posturak baino sakea motel Kaletikan entzutete maiok motel Ikasiet pasekiten aurreneko token Ta dejadaiko benak erreboten Fada fakas Je m'appelle Monsieur le Crêpe Fada fakas Je m'appelle Monsieur Orain gontan ez dugu aritzara biliko, baizik eta txapola. Txapola normalean berrerabiltzen dugu transporte kaxetatik, adibidez, ospital batean eskaner bat eramaten dute horrelako kaxa handi batean, eta eskanerra montatuta gero, kaxa normalean zakarrontzera botatzen da. Eta guk hartzen ditugu, zakarrera joan baino lehen, hartzen ditugu pieza horiek, eta horrekin egiten ditugu piezak. Zergatik aldatzen dugu materiala, egur mazizoak duen arazo bat da irekitzen dela, konbatzen dela, eta honek daukan berezitasuna da direla plakak bata bestearen gainean, eta daude, esaten da, ala kontrabeta, eta horrek egiten du txapola izatea beti guztiz laua, ez? Orduan behar dugun berezitasun hori dauka material honek, horregatik aldatzen dugu materiala. Orduan, hemen gertatzen dena da, prestatzen ditugula, mozten ditugu pieza horiek nahi dugun neurrira, edo batzuetan etortzen diren neurriak ere bai erabiltzen ditugu, eta hemen egin behar dena da pieza ohera, lan egiteko ohe honetan pixka bat anklat. Eta orduan behin materiala dagoela ja finkatuta, ekarriko nuke lehenengo usilloa ona. Hau da materiala mozten duena, dela fresadora bat, honek ematen ditu bueltak, eta gero ibiltzen da hemendik nik bidaltzen diodan marrazkia egiten. Guztiak batezik dira zirkularrak, orduan dira engranaje pieza moduko batzuk, ez? Eta engranaje horren sarketa bakoitzan doa makiltxo bat. Orduan, montatzen da, montajea da beti berdina, naiz eta pieza txikiagoa da handiagoa izan, montajea beti
beti berdina, orduan. Hau da, aitak berak sortu duen artilugio moduko bat, ez? Nola lanpara hauek ez daude beste inon, berak sortu behar izan du bere montatzeko sisteman propioa, orduan. Da taula bat, non dauden zenbaki bakoitzak egiten dio referentzia neurriari. Orduan, lanpara honek adibidez, lehen esan dugun bezala, nola erabiltzen du neurri osoa, da luzena. Baina txikiagoa izango balitz, pieza hauek egongo lirateke 2an edo 3an, eta orduan, segun eta ze lanpara, jartzen ditu bi pilare hauek, eta hemen orain egin ditugu piezak, anklatzen ditu. Eta ikusi dezakezen bezala, bakarri da makiltxoak sartu, sartzen dira kola pixka batekin eta pin hiltze batekin, eta gero jartzen zaio plastikozko tuboa eta argia, eta ja lanpara montatuta dago, nahiko erresa. Hemen zailtasuna da kupela bakoitzak dituela neurri desberdinak, orduan aurretik aukeratu behar dira oso ongi, eta gero ikusi behar da hemen denak koinziditzen duten. Batzutan jartzen zara montatzera eta batek dauka bestea baino luzera gehiago, ez? Eta lanpara polita eta ongi geratzeko, hori da pixka bat zailena. Jolasten dugu bi gauzekin. Lehenengoa, piezak moreak edo granateak edo ardo kolorekoak dira, aritza daukanean ardoaren kolorea barrurantz. Hemen barruan geratzen zaio ardoaren, restoa edo, ez? Orduan, hori barrurantz jartzen badugu, modelo honetan gertatzen den bezala, pieza ardo kolorekoa jartzen dugu. Baina ardoaren kolorea aritzan kanporantz jartzen badugu, orduan pieza egur kolorezkoa da. Egiten dugu beti joko hori. Eta hori ere bai da berezitasun bat, ez? Pieza bakoitzaren ezin dugu kontrolatu ze ardo izan duen, orduan pieza bakoitzak dauka testura eta kolore desberdin bat. Orduan batzuek daukate kolore gehiago eta testura gutxiago. Hori da kupelaren berezitasuna eta produktuari ere bai berezitasuna ematen dion zerbait. Mele da rugbyan egiten den mele bat, eta nola duka rugby baloi baten pixka bat antzeko zerbait, horrela izenak. Hasieran jarri genituen pixka bat forman inspiratzen, badago beste bat laika deitzen dela zuziri forma duelako, errota, gero herrien izenekin ere bai hasi ginen produktuak izendatzen, eta orain egiten ari garena da bezero batek eskatzen badigu lanpara desberdin bat, diseinua guretzako geratzen da, egiten diogu lehen aldiz bezero horri, eta normalean jartzen diogu bezero horrekin zerikusia duen izen bat. Orain arte ez, baino azkenengo 3 edo 4 modelo berriak bai izan direla bezeroentzako bai. Eskaera bereziak, eta ematen ditugu bi aukera. Bata
diseinua beraientzako esklusiboki izaten bada, ordainuta behar dute gehiago, baina diseinua geratzen bada gure katalogaren barruan, ordaintzen dute gutxiago, guretzako da onuragarriagoa, ze daukagu beste modelo berri bat, baina bai mantentzen dugula bezero horrekin daukan zerikusia. Kontatzen duguna normalean da, adibidez, aritzaren kasuarekin, aritzari kostatzen zaio, jaiotzen denetik, ardo kupel bat izate arte, kostatzen zaio 80 urte inguru. Eta gero upategi batean egoten da 8 edo 10 urte inguru. Orduan hor dago pixka bat balantza desorekan, ez? Eta gu saiatzen gara gutxienez beste 80 urte horiek berriro ematen, así que bai. Bizitza osorako produktua dira. Bueno, hau da mele. Hau da egin dugun lanpara, hemen ikusi dezakezue dituela, moztu ditugun bi piezak, aritza ere bai laminatuta, eta gero barruan moztu dugun tuboa, eta tuboaren barruan sartu ditugu bonbilak eta kable guztiak. Egin dugu gauza bat, hasieratik eman diogu inportantzia asko bezeroak argia lasai asko aldatu ahal izatera. Ze batzuetan diseinuarekin gertatzen dena da argia aldatzea edo bonbilak aldatzea dela produktua baino garestiagoa. Ze dituzte gauza raroak eta orduan hemen dira bi bonbila normal, edo zein lekutan erosi aldirenak, orduan tuboa atera daiteke hemendikan eta iritsi zaitezke bonbilatara oso azkar. Eta aldatu ditzazkezu destornilladore normal batekin aldatu daitezke. Eta gero ere bai desmontatzen da, ze, noizbait, norbaitek zakarrontzira botatzen badu produktu hau, espero dugu ezetz, baina material guztiak bereizi daitezke. Zurarekin doa, zura edo egurra, plastikoarekin eta sistema elektrikoarekin. Orduan, noizbait zakarretara botatzekotan, jendeak jakitea bota daitekela egurraren kontenedorera, plastikoaren kontenedora eta horrela. Eta, hemen ikusten dugu dagoela zintzilikatuta horizontalki, baino jakin dezazuen ere bai jarri daitezkela vertikalki edo lurrean, edo, lanpara guztiak daukatek kolokatzeko modu desberdin pila bat. Lanpara bat, zerotik bukaerara. Zerotik, barrikatik. Ez ala hobe akaso 3. bizitza bat sortzea? Berandutu zaigu gureak egin du zorduan. Busa galdu dugu, dirurik ez dugu ezagezurra. Ta zerua dago iluna baino hundik usten da. Hau ez zegoen gaur egin beharrekoen zerrendan. Aukeratu baino xuria izango zen ezaldie. Etorri nirekin ez zaite xoratuen emaitia.